Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, hidrogenoaren kombinazio bitarrekin jarraituz, hidruroen formulazioa eta nomenklatura ikasiko dugu. Hidruroak hidrogenoaren eta elementu ez-metaliko edo elementu metaliko baten arteko kombinazioak dira, non hidrogenoa -1 oksidazio zenbakiarekin diharduen. Elementu ez-metaliko batekin kombinatzen bada, orduan hidruro ez-metalikoak eratuko dira, eta elementu metaliko batekin kombinatzen bada, hidruro metalikoak. Bale, hidrogenoa oksidazio zenbaki negatiboarekin diharduenez, formula idazterakoan bere elementua, bere simboloa beti eskuinean kokatuko da, bai hidruro ez-metalikoetan, zein hidruro metalikoetan. Eta bere aurrean elementu metalikoa edo elementu ez-metalikoa. Izendapenei dagokionez, hasiko gara hidruro ez-metalikoekin. Kasu honetan, nomenklatura sistematikoa eta izen arrunta erabiltzen da konposatu hauek izendatzeko. Gogoratu aurreko bideo batzuetan ikusi dugula, nomenklatura sistematikoan gure konposatuaren azpiindizei dagozkien aurrizkiak idazten direla elementuaren izenaren aurrean. Eta kasu honetan, hidrogenoaren konposatu bat denez, bat hidruro hitza idazten da. Beraz, hasiko gara hauek izendatzen, lehenengo kasuan boro, hidrogeno, 3 daukagunez, boro trihidruroa izango da. Bigarren kasuan, nitrogeno, hidrogeno 3, beraz, nitrogeno trihidruroa berriz, beraz, berdin jarriko dut. Hurrengo kasuan, fosforo, hidrogeno 3, beraz, fosforo trihidruro berriz. Gero daukagu karbono, hidrogeno 4, beraz, karbono tetrahidruro, kasu honetan. Eta azkenik silizio hidrogeno 4, beraz, silizio tetrahidruroa berriz ere. Eta gero, izen arruntak erabiltzen dira, eta hauek buruz ikasi behar dira. Eta zera dira, lehenengo kasuan, boranoa, gero, amoniakoa, fosfanoa, metanoa, eta azkena, silanoa. Bale, hau hidruro ez-metalikoei dagokienez. Ikusiko ditugu hidruro metalikoak orain. Nomenklatura sistematikoa, gauza bera. Sodio, hidruroa edo monohidruroa. Nikel dihidruroa. Estañu, hidrogeno 4 daukagunez tetrahidruroa. Eta azkenik aluminio trihidruroa. Bale, hurrengo nomenklatura, stock nomenklatura da. Hau ere, aurreko bideo batzuetan ikusi dugu. Eta kasu honetan, gure elementu metalikoaren oksidazio zenbakia jarri behar da parentesi artean eta zenbaki erromatarrez. Baina soilik, baldin eta honek oksidazio zenbaki bat baino gehiago baditu. Kasu honetan, sodioak bakarra dauka bat, ondorioz ez dugu parentesi artean ezer jarri behar, eta soilik sodio hidruro gisa
izendatuko da. Bigarren kasuan, nikelak bai, bi oksidazio zenbaki ditu, kasu honetan bia erabiltzen ari da, eta ondorioz hau jarriko dugu parentesi artean. Estainoaren kasuan gauza bera, bere oksidazio zenbakiak 2 eta 4 dira, kasu honetan 4 oksidazio zenbakiarekin dihardu, eta ondorioz hau jarriko dugu parentesi artean. Eta azkenik, aluminioak, honek bakarra dauka, 3, ondorioz ez dugu ezer jarri behar parentesi artean, eta bakarrik aluminio hidruroa izango da. Beraz, hau izan da guztia, baina dena den zuek etxean praktikatu ahal izateko, bideo honen deskribapenean pare bat adibide utziko dizkizuegu, eta gogoratu, jarraitu jakindun bai sare sozialetan zein web orrialdean.